Eguerdion danodi, pizkat bedandutxu, baina hasiko gara. Orain daukagun gaia, hizkuntza proiektuari begira, proposamenak eta iradokizunak hizkuntza normalkuntza den ikuspegitik. Hori da, Iñakik azalduko diguna. Hemen daukagu Iñaki Biain, Irungo berritzeguneko hizkuntza normalkuntzako arduraduna, pedagogian lizentziatua. Hizkuntza proiektuaren gidan parteide izandakoa eta normalkuntzako hizkuntza normalkuntza teknikadion artean ikaspro lantaldean ere lan egindakoa. Beste dipadik, hasi egingo gara, Iñaki. Gai honen inguruan, hizkuntza proiektua normalkuntza den aldetik nolako ekarpenak egin zaizkion hizkuntza proiektua dieta bar, galdera zehatz bat, zer da hizkuntza proiektua? Zergaitik da hain garrantzitsua hizkuntza proiektua? Labur-labur, mesedez. Bai, labur-labur ibiliko geha, demora justu gabiltzata. Bueno, irakurriko dut, ohiko izan dan, gure artean ohiko izan dan definizioa, eta izango litzateke hizkuntzen irakaskuntzarekin eta erabilerarekin lotutako alderdi guztien plangintza. Ikastetxeak berak egiten duena, bere egoerari erantzuteko. Eta hizkuntza proiektuan egiten dena da, hezkuntza proiektuan markatutako irizpide nagusi horiek garatu egiten dira, eta zehaztu egiten da kurrikulum proiektuan hizkuntzek nolako trataera egiten dut. Beraz, zubi izaera dauka hezkuntza eta hezkuntza eta kurrikulum proiektuen artean. Definizio hori baino argiago igual izan daiteke nolabait, ikastetxeak dituen hizkuntza helburuetara ailegatzeko zehazten den bidea jakinda zein den oinarrizko abiapuntua. Edo, beste definizio laburrago bat, hizkuntza guztiei dagozkien plangintza. Hortan, bereizi beharko genuken, guk normalkuntza proiektuetan, normalean, euskararen erabilera eta estatusaren inguruan gabiltza, eta hizkuntza proiektua zabalagoa litzateke, eta hizkuntza guztien irakaskuntza eta erabilerarekin dituzten alderdiak. Grafik hau ez dugu gehiagik esplikatuko, baina importante litzateke ikustean nolabai zubi lana dala, hizkuntza proiektua dan, hezkuntza proiektuak eta kurrikulum proiektuaren arteko zubia dala, bere baitan normalkuntza proiektuare pensatu daiteke hizkuntza proiektuaren atal badala, edo hizkuntza tratara bat erotuari buruzko erabakiak, eta lako gauzak, eta kurrikulum proiektuan ez ezik, ikastetxeko beste zenbait dokumentutan ere eragina daukala, eta adibidez, antolaketa eta jarduerarako araudian, edo beste zenbait dokumentutan eragina daukala, eta alde horretatik garrantzitsua da. Garrantzitsua da, marko importante badalako, eta hizkuntzen inguruan hartuko diren erabakita praktika askoren oinarri dala, eta eragina daukalako, lehen esan dugun bezala, bai kurrikulum proiektuan baita ere antolaketa eta jardueraren araudian. Eta importantea da baita ere, akordio zabaletarako aukera ematen duelako. Eta hizkuntzei, eta hizkuntzek gure hizkuntza sistema duten garrantziarekin, hizkuntzek daukaten zentraltasun hori berreskuratzeko aukera bat izan daiteke hizkuntza proiektua egitea, erronka asko ditu hizkuntza sistemak, eta azken urte hauetan erronka batetik bestea ibilia korrika, baina gure hizkuntza sistemaren erronka nagusietako bada ikasle guztiak elebiduntzea eta zentraltasuna behar dute hizkuntza kontuek. Baita ere, aukera izan daiteke hizkuntza proiektua ikastetxeak dituen beste erronka guzti horiekin nolako uztardura duten ikusteko. Erronka guztie dute hizkuntza dimensio bat. Eta baita ere, nolabait, normalkuntza proiektuan, beren baitan hartu ditugun erabaki asko eta sustatzen ditugun erabaki asko, normalkuntza ere mukoak ez ezik ikastetxeko planteamentu globaletara eramateko hizkuntza proiektuaren bitartez. Orduan, normalkuntzan hartutako zenbait erabaki hizkuntza proiektuan ere islatuko balira, ikastetxean zentralidade gehiago izango lukete. Eta bueno, bukatzeko esan nolabait hizkuntza proiektuak proiektu askoren eskema berdina daukala. Badaude erabaki batzuk, bueno, badago nolabait egoeraren deskribapenak, nor gara, nun gauden, badago helburuen zehaztapena, zer lortu nahi dugun, eta gero badaude erabaki batzuk, hori da, lortu nahi dugun hori lortzeko zer egingo dugun. Eta erabaki horiek izan daitezke globalagoak, marko modukoak, eta horri deitzen diogu hizkuntza planteamentua, eta hizkuntza planteamentuaren barnean bereizten ditugu bi ardatz. Batean, hizkuntzen ikasi irakaskuntzarekin zerikusia dutenak, eta beste batean,
ikastetxearen harremanak, kudeaketak eta antolaketarekin lotura daukatenak. Marko moduko erabaki horiek gero garatu egiten dira laurteko ekintza planain bitartez edo plan estrategiko baten bitartez. Eta horretaz gain gero jarraipen eta ebaluazio sistema bat egongo litzateke. Bai, Iñaki. Bai, Iñaki. Zeintzuk izango lidateke hizkuntza proiektua den helburuak? Zein edatako helburuak agertu beharko lidateke hizkuntza proiektu batean? Beste da batera esan da, zer hartu behar dugu kontuan hizkuntza proiektuan helburuak idazterakoan? Vale. Bi helburu mota bereizi behar dira hizkuntza proiektuaren barnean. Batzuk dira proiektu aldi horretarako, lau urte horietarako eman nahi ditugun aurrera pausuak. Baina horiek beti egongo dira lotuta helburu globalago batzuekin, eta horiek dira ikastetxeak dituen hizkuntza helburuak. Hori da, ikaslei nolako hizkuntza prestakuntza eman nahi diegu. Eta gaur egungo heziberriren terminologiaren barnean, nolako irtera profila lortu nahi dugun hizkuntza gaitasunari dagokionez. Eta horrek bai eskatzen duela nolabait ematea definizio zabal bat, perspektiba zabal batetik karakterizatzea, Vicente komentatu duen bezala, baina hizkuntza proiektuaren barnean zabal definitzea eta zehaz definitzeaz gain, gero garatuko dugu pixka bat bi ideia hauek, importantea da nolabait aparte justifikatzea eta ondo oinarritzea. Definizio zabala esaten dugunean, Vicente gaitasun elean iztuna itzein duenean ondo esan duen bezala, gaur egun gure hezkuntza sistemak hizkuntza helburu oso ambiziosoak ditu, baina gainera komunikazio gaitasunaren definizio bera asko zabaldu da. Esaten dugu, ikasle gai izan behar dute hizkuntza bat baino gehiago erabiltzeko. Baina ikasle gai izan behar dute hizkuntza bat baino gehiago erabiltzeko testu inguru sozial batzuetan nun hizkuntza bat baino gehiago dagoen eta nun hizkuntza bat baino gehiago komun dagoen. Eta hori importantea da ikaslek hizkuntza autua egiteko modu asertibo eta empatikoan egiteko gaitasuna izatea. Eta bestetik bere ikasketa prozesua, bere hizkuntzen ikasketa prozesua kudeatzeko ere gai izan behar dira ikasleek. Bai, eskolan dauden bitartean eta baita etorkizunari begira mundu global horretan nun esaten duten gero eta hizkuntza gehiago ikasi beharko dute. Beraz, momentu hontan formazio linguistikoa, formazio inoiz baino komplejoagoa planteatzen ari gara. Baina, esaten dugu, ondo modu zabalean deskribatzea hizkuntza proiektuaren barnean merezi du, baina baita ere justifikatzea esatea. Eta hau da, nolabait, lotu behar dugu hezkuntza proiektuan definitu ditugun printzipioekin. Eta esatea, bueno, ikasleek 21. mendean bizial izateko Euskal Herriko gizartean eta baita gizarte globalizatuan prestakuntza hori behar dute. Eta hori da ekitate puntu bat. Hori ikasle guztiei bermatu behar zaia aukera berdintasuna bermatu ahal izateko. Baina baita ere gizarte integrazio eta gizarte kohesioari behira ezinbesteko apostua. Ezin ditugu izan ikasle batzuk elebidunak edo lineistunak direnak eta beste batzuk ez direnak. Eta bada, hizkuntzen eskubide berdintasuna gauzatzeko elementua. Hemen PowerPointuan txertatuta genituen, horrek oinarri kurrikular argia dauka. Ze, oain esaten digute, kurrikulunean zehar gaitasunen bila landu egin behar dugula, eremu guztietatik eta arlo guztietatik eta ikasgai guztietatik, eta hemen genuen, eta ez dugu erakutsiko, baina gero izango duzu ezitezen ikusteko moduan, nolabait, gainera kosta egiten zaie. Nolabait, zehar gaitasun horiek nolako hizkuntza dimentsioa daukaten ba, lantxo bat prestatutakoak gure mintegietako batean. Orduan, hori izan daiteke nolabait, oinarrik kurrikular bat helburu ambizioso honetarako. Eta proposamena da ere, perspektiba zabaletik emandako definizio honetaz gain, alik eta definizio zehatzen ematen jakitea. Eta esatea, gure hizkuntza helburuetan definitzea zer egiten jakin behar duten ikasleek zein eremu eta zein testu ingurutan. Adibide pare honetan halako adibideak dituzue, nahi baldin badezue dokumentazioan egongo dira zitezean eta ikusi daitezke. Baina eta baita ere komeni da erreferentzi maila batzuk ere ematia eta esatea bueno, etaparen bukaeran zenolako maila eman daidean, eta Europako mailak erabili daitezke, eta hortan klasikoa adibidez izan da derrigorrezko irakaskuntzaren bukaeran B2 maila eukibiar dutela B2 hizkuntza ofizialetan,
eta be bat maila lehenengo atzerriko hizkuntzan eta abi adibidez bigarren atzerriko hizkuntzan, baina hoiek maila hoiek ere esan nahi zehaz badaukat eta portfolioan agertzen diren deskribapen hoiek jaso ditzazke gure hizkuntza proiektuan hemen agertu den bezala. Eta proiektualdi honetarako helburuak, hori da ja helburu zehatzago batzuk, ba asko izan daitezke, baina normalizazioaren perspektibatik desde logo izango litzateke ikasle guztientzako euskarazko gaitasun komunikazio gaitasun nahikoa ziurtatzea helburu zentrala beharko luke eta beste batzuk hemen proposatzen direnak mehan denbora larri xamar gabiltzen ez ba aurrera egingo dugu. Vale. Bueno, Iñaki, hizkuntza normalkuntzako askotan aipatzen dugu eta ohituta gaude ikastetxea bi edemutan banatzen, ezta? Edemu instituzionala edo hizkuntza proiektuaren gidak jartzen esaten duen bezala antolaketa, kudeak eta harremanak edemua eta bestetik edemu didaktiko pedagogikoa. Bigarren edemu hau pedagogiko didaktikoa pisu hartzen ari da azken aldian edo gero gota pisu handiago hartzen ari den edemu bat da eta ikastetxe askorentzat gaur egun lehentasun osoko edemua da. Zer esango zenuke edemu honetaz? Bueno, gu normalean gure normalkuntza proiektuetan beste eremuaz arduratzen gara gehiago, ez? Nola lortu erabilera aurrera egitea eta alde horretatik eremu instituzionalen alderri asko insistitzen dugu eta baita ere erabilera egoerak sortzeko eta erabilera ohitura bultzatzeko elementuetan. Baina gaitasuna garatzera bideratutako alderdiak ezinbestekoa dira, ze erabilia izateko gutxieneko gaitasun bat lortu behar da, eta eskolak horretarako eskaintzen dituen aukera guztiak aprobetxatu egin behar ditugu. Ezinbestekoa litzateke ondo ziurtatzea gure hizkuntza proiektuetan, euskarak hizkuntza minorizatu bezala eta ikasle askorentzako bigarren hizkuntza bezala behar duen berariazko trataera ziurtatzea eta horri buruz Bizentek asko hitz egin du, baina gutxienez hiru alderdik zaindu behar ditugu. Erabilera egoera askotarikoak eta gero eta konplejoagoak antolatzen ditugula, ikastetxeak eskain dituen aukera guztiak aprobetxatzen ditugula horretarako, hori da, gaitasuna garatu alizateko abagune nahikoak ziurtatzen ditugula, horretaz aparte ikaslek duten percepziotan eta bizipenetan ere egin behar dugula eta alde horretatik hizkuntza jarrerak landu egin behar direla. Eta importantea da, Bizentek esan duen bezala, jarreren lanketak ez dutelako espazio argi bat, importantea da erabakitzea nor, nun eta zer landuko dugun, horretarako identifikatu behar ditugu ze aukerak ditugun kurrikulunean, tutoretza esparrua izan daiteke horietako bat, ze tutoretza esparruak guretzako ditu hiru eremu garrantzitsu, eta dira garapen personala, sozializazioa eta talderak eta proiektu eta akademiko profesionala eta hirurek hizkuntza dimentsio garrantzitsu bat dute. Hizkuntza arloetan badaukagu eduki bloke bat, seigarrena hizkuntzaren gizarte dimentsioa deitzen dana, eta Bizentek esan duen bezala inglesean, gaztelanian eta euskararen kurrikulunan daude, beraz, ez du zertan bakarrik euskararen kurrikulunetik landu behar. Eta gero, arlo guztiek, denok dakizuten bezala, kurrikulun berrian, lehenengo eduki bloke bat dute, esaten duena, arloak zer egingo duen zehar gaitasun horiek lantzeko, beraz, komunikazio gaitasuna lantzeko, elkar bizitza gaitasuna lantzeko duen hizkuntza dimensioarekin, autonomiaren eta norberaren izaeraren gaitasuna lantzeko daukan hizkuntza dimensioarekin, eta barrodun, horiek ondo aztertu eta ondo definitu behar dira. Eta gero, berez, hizkuntza komunikazio gaitasuna garatzeko behar duen trataera didaktikoa, baina horretan ez dut insistituko Bizentek aipatu duelako. Beste gai klasiko bat izan daiteke, askotan ateratzen dana, ikasleak nola taldekatu. Horren inguruan, askotan eztabaidatu izan dugu, zein izan daitezke oinarrizko taldekatzerik egokiena, hor ziurtatu behar da baldintza gutxi batzuk, gutxieneko batzuk ikasle guztientzako taldekatze mota bat edo bestea aukeratzeko orduan, eta aztertu behar dugu zein taldekatze sistema gure ikasleriari, gure kontestuan balio digun baldintza hauek betetzeko hobeto. Izango litzateke input egokitua jasotzeko aukera, esan nahiaren negoziaziorako aukera, iztun trebeagoekin interakzioan aritzeko aukera, denek dakigulako interakzioak duen garrantzia, euskaraz aritzeko ohitura garatzeko dagoen aukera, eta eskola euskaraz aritzeko espazio bezala bizitzeko aukera. Eta
oinarrizko taldekatzea garrantzitsua baldin bada, importanteagoa da taldekatze oinarrizko taldekatze edozein dela ere hor barnean ematen den trataera pedagogikoa. Ze batzuk esate dute ez behira elkartuko ditugu etxetik euskaldunak eta erdaldunak direnak, ze horrek interakzio sortuko doian artean eta etxetik erdaldun diren horiek asko zerrexago ikasiko dute euskera. Osondo, ogoriko izan daiteke, baina orduan praktika pedagogikoak martxan jarriko arteko ditugu ziurtatzeko haien artean sortzen diren interakzio horiek euskeraz izan daitezen. Ze bestela alper alperri gaia. Edo gauza bera ez, egingo deguna da hasiera batean bereiziko ditugu ama hizkuntzaren arabera ze horrela erresiago egingo zaigu inputa egokitzea eta erdaldunek ere parte hartzeko aukera gehiago izango dute, outputerako aukera gehiago izango dute, baina espaldin badugu praktika pedagogiko bat nun inputa benetan egokitzen dugun eta ikaslek hitz hartzeko aukera duten hautu dugun oinarrizko taldekatze sistema horren potentzialidadeak ez gea aprobetxatzen ari. Beraz, taldekatze sistema baten alde egin da, importantena da esatea, zer egingo dugun dituen potentzialidadeak aprobetxatzeko eta zer eukiritzazken mugak edo gabeziak gainditu alizateko. Bueno, gainerako hizkuntzen trataerari buruz, bueno, ez ditut ezer aipatuko, Bizentek aipatu ditu eta bestela hemen ere idatzita da dagoen, metodologia eraginkorraren aldeko apostua egitea, baina ez hizkuntza arloetan, baizik eta arlo guztietan. Eta hemen agertzen dira metodologia eraginkor hoien ezaugarriak, oso ezagunak egingo zaizkizuenak, ze ezaugarri horiek aipatzen dira behin eta berriz gaitasunen garapenerako baldintza didaktikoak dira, edo zein gaitan, edo eskolak gaur egun dituen erronka guztietarako planteatzen diren ezaugarri metodologikoak dira, eta lehen aipatzen genituen euskarduretarako interesgarriak izan daitezkenak. Eta hori importantea eremu didaktiko metodologikoan irakasleen prestakuntza. Kontutan hartzea, lehen Bizentek planteatu duen irakaskuntza hori eman alizateko irakasleak behar duen prestakuntza dela linguistikoa, didaktikoa, interakzio egoerak antolatzen eta dinamizatzen jakin behar du, hizkuntza jarrerak garatzen jakin behar du, autoasertibuak egiten, beraz, irakasleen prestakuntza garrantzi handia dauka eta frente asko ditu. Galdera da, hori orain arte bezala iniziatiba indibiduala izango da, edo ikastetxeak hartu behar du irakasleen hizkuntza prestakuntza eta hizkuntza proiektuaren bitartez islatu hori izango dela zeozer instituzionala eta ikastetxeak planifikatuko duela haien irakasleriaren hizkuntza prestakuntza plana, eta horrek zentralidade izango duela hizkuntza prestakuntza, edo ikastetxeetan dugun prestakuntza orduetan. Eta irakasleena da bakarri prestakuntza? Edo langilez irakaslei gero eta hizkuntza dinamizatzaile izan daitezen eskatzen diegu askotan eta horretarako sensibilizazio eta prestakuntza lanak behar dituzten. Edo Bizentek esan duen bezala, familiek ere bere hizkuntza politika badute eta bilatu beharko dugu familien kolaborazioa eta horrek sensibilizazio eta formazio lanak eskatzen ditu. Bai, eta Ulibarritik hain garrantzitsua ikusten dugun eremu instituzionalaz, zer esango zenuke? Bueno, Ulibarrin gaudenok eremu instituzionalean erabaki asko ja honezkeo hartuta ditugu. Orduan, hizkuntza proiektu egiteko orduan urrats asko emanak ditugu ja. Nik uste dut idei zentrala dela nolabait irudikatzea eremu instituzionalean hori da antolaketa, kudeaketa eta harremanei buruz hartzen ditugun erabaki horiek balio behar dutela ikastetxeak ekosistema lagungarri bezala izateko. Esan dugu, helburu ambiziosoak, erronka potentea, lan didaktikoa, baina horre guztiak okatu behar da laguntzen duen ekosistema bezala. Eta hartzen ditugun erabakiak esaten ditugunean, harremanak euskaraz izango dira, paisai linguistikoa euskaraz izango da. Hoien zentzua hori da, ekosistema lagungarri bat eskaintzea ikaslei. Nun eskola hizkuntza ikaslek eskolan erabiltzego hizkuntza normal bezala edo natural bezala ikustezaten. Eta alde horretatik, galdera egin behar du, euskarak behar du trataera hori, baina beste hizkuntzek behar dute. Hori hizkuntza helburuen arabera, esan edut, askotan guk eskolaz kanpoko esparruetan eragin nahi dugu ikusten dugulako ikasle elkarrekin hitz egiteko lagunarteko hizkera aritzeko edo hortarako behar den gaitasuna garatzeko espazio egokiak direlako, eta pentsatzen degulako importantea dalako haien irtera profiliaren barnean ikaslek lagunekin euskaraz aritzeko gaitasuna garatzea. Behen, gaztelaniari dagokionez behar hori badute, edo gizarte mailan bermatuta dago. Eta inglesez behar hori badute,
edo hain zuzen ere lagun arteko lehen hezkuntzan nahi naiz momentu honetan. Lehen hezkuntzan ikasle lagun artean aritzeko inglesa behar dute. Hombre, batxilerrean dagoen eta kanpoa datera behar dena, igual trebetasun horiek beharko ditu, baina nagian zera ez. Orduan, espazio eskurrikular horien kudeak eta alde horretatik importantea da. Beraz, erabakien atzian, arrazoi nagusia, arrazoi pedagogiko badala, hizkuntza helburuekin lotuta. Hori izango litzake kriterio importante bat. Harremanetarako hizkuntzen inguruan, Ulibarrin gaudenak, ba, normalean nahiko aurreratuta daukago eta nahiko finkatuta ditugu erabaki horiek. Beste batzuk agian ikusiko ditugu gauza batzutan oraindik kan finkatu gabe daukagula eta hizkuntza proiektua izan daiteke momentu egoki bat horretarako. Gauza bera paisaian eta alako elementuetan. Antolaketarei dagokionez, bai izan daitekela elementu importante bat hori ekosistema lagungarri horri eskaintzeko begira eta adibide bat jartzeagatik irakaslearen antolaketan basa ikustea bai igual bi irakasle gelan sartzea eta ikaslek batez ere euskara gutxi dutenen bere inguruan ikus dezatela bi heldu haien artean euskaraz elkarrera egiten konbertsazio euskaraz esaten haientzako oso referentzia importante eta eredu interesgarria izan daitekeela. Iñaki, aipatu dituzun edabaki horiek guztiak hartzeko diagnosi egoki bat egin beharko dute ikastetxeek, ezta? Bueno, hortan ere Ulibarrin gaudenok abantaila daukagu. Diagnosi lanean gauza asko ditugu aurreratuta. Hizkuntza proiektuak ere suposatzen da oinarrien diagnosi bat eduki behar dula eta Ulibarriko diagnosietan egin dugun horrek oso edo hori oso baliagarria suertatuko zaigu. Kontutan hartu behar dugu bai, Ulibarreren diagnosia euskararen egoera aztertu egiten duela eta ez duela gehiegi sakontzen eremu didaktiko metodologikoan. Ordun, orain daukagu aukera esateko hizkuntza proiektua egiteko orduan iruditzen zaizugu beharrezkoa informazio gehiago lortzea, eremu gehiago aztertzea eta hortan zenbait posibilitate ditugu. Gidan proposatzen dira lau ardatz diagnosia egiteko orduan. Ikasleen etxeko eta auzoko hizkuntza ingurunea, eskolak lortzen dituen emaitzak, ikastetxeak bere baitan daukan hizkuntza giroa eta ikastetxeak egin dituen ibilbidea. Eta alde horretatik aukera ezberdinak daude, batzuk adibidez ikasleen hizkuntza ingurunea ezagutzeko bagela argazkia tresna izan daiteke, baina gauza gehiago ere aztertu daitezke hor daude zerrendatuta, baina banoa beste elementu batera hizkuntza emaitzak aztertu ditzakegu. Eta hizkuntza emaitzak bai ikastetxeak bere baita barne ebaluazioetan ditugun lortu dituenak baita ere ebaluazio diagnostikoak ematen dituenak eta ebaluazio diagnostikoak informazio garrantzitsua ematen digu. Esaten digu gure ikasleriarek euskarazko gaitasunari dagokionez, gaztelaniazko gaitasunari dagokionez eta inglesezko gaitasunari dagokionez nola dago. Zenbat ikasle ditugun hasierako mailan. Ez ditugu bueno, ikusten da, adibidez, oso diapositiba txikia ez du zabalduko gorra, baina hemen ikusten duzu adibidez, autonomia erkidego mailako emaitzak dira. Eta hemen ikusten da, edo ikusi zitekeen, ia ikaslerien autonomia erkidegoko 125 edo 40 segun eta zein den urtea, hauek urte ezberdinak dira, hasierako mailan dagoela euskarazko gaitasunari dagokionez. Gaztelaniazko gaitasunari dagokionez ikusten duzuen maila askoz bajuagoa da, 18-20koa da, eta ingleseko gaitasunari dagokionez gauza bera. Ikastetxe askotan egoera honekin topo egiten egia, beraz, honek markatzen digu euskarazko gaitasuna gure hizkuntza proiektuen ardatz izateko arrazoiak baditugula. Eta ebaluazio diagnostiko datuen irakurketak lagundu diezaiguke irakurketa hori egiteko orduan. Erabilera datuak ere baditugu, arruekoak ere orduan izan daiteke beste elementu interesgarri bat, ikastetxeak egin duen ibilbidearen azterketari importante izan daiteke, aztertzea zer egin dugun ondo, nun ditugun gabeziak, hortarako tresna ezberdinak, batez ere ikusteko ikasteko egin dugun ibilbide horretatik eta aurrengo erabakiak hartzeko orduan ibilitakoa kontutan hartzeko. Eta gero beste elementu importante bat eta Ulibarriko diagnosiaren barnean ez daukaguna eta hizkuntza proiektuko diagnosiaren baitan agian interesgarri izan daitekena da aztertzea murgiltze programa batez ere aurre eta lehen hezkuntzako ikastetxeetan, baina hemengo iten batzuk ere bigarren erako balio dute, nola garatzen ari giren guri ikastetxean. Bai murgiltze programaren oinarrizko ezaguarriei buruz, lehen aipatu direnak, bai metodologia alderdiei buruz, hori da inputari dagokionez, interakzioari dagokionez, ahozkoaren trataerari dagokionez,
bai bigarren hizkuntza kontutan hartzen dugun edo ez eta nola egiten dugun, bai familiakiko lotura eta, bueno, markatu, bigarren hizkuntza eta ezaugarri personalak eta emozionalak, familiakiko lotura nola egiten ari garen, eta ia hizkuntza komunitatean bizi garen horiek hizkuntza erabilera koherenteak badute ditugu. Hortarako katalanek duela urte batzuk sortu zuten inmersio programa ebaluatzeko tresna bat, eta euskaratua daukagu eta laster jarriko dugu zitezean, ba, inora animatzen baldin badago hori egitera, ba, interesgarri izan daitekilako. Amaitzeko, Iñaki, noden lana izango litzateke guzti hau? Noden lana da guzti hau egitea, bermatzea hizkuntza proiektuan, eta nola egin beharko litzateke lan hori beretan ikastetxeetan dokumentua eragingarria izan dadin? Bueno, proiektuak, edo barkatu, hizkuntza proiektua egiteko gidak proposatzen duena da ikastetxean egotean dinamizatzaile bat edo arduradun bat proiektu lanak aurreratzeko eta batzorde bat lagunduko diona. Eta ziurtatzea gainerako sektoren parte hartzea bereziki klaustruarena. Normalkuntzan gabiltzen entzako egitura ezaguna da. Galdera da, egitura bera izan behar du edo egitura independiente bat sortu behar da. Ikastetxe bakoitzak sortu behar du, baina bai ziurtatu behar dugula bi egitura baldin badaude ondo uztartuta daudela. Eta egitura bakarra baldin bada argi izatea noiz ari dan foko zabalarekin, hori da hizkuntza proiektu globalarekin, eta noiz ari da foko isten euskarak behar duen trataera beresiarekin eta beraz normalkuntza proiektuaren barnean. Eta idei nagusi horrekin bai aipatzea ohiko faseak daudela eta normalkuntzako lanarekin lotuta kontutan hartuz sailak esan du 16-17an ikastetxeak hasi behar dira bere hizkuntza proiektua berrikusten edo berregiten. Eta bestetik 17-18an normalkuntzan gaudenok egin beharko duguna da proiektu berria, diagnosi berria egin eta proiektua berria prestatu 18-22 aldirako, ezta? Bai. Orduan bai egiten duguna da pixa bat, bueno, nola artikulatu daitezkeen bilan horiek planifikazio bat koordinatua eta gure perspektibatik nola baita alderdi antolaketa, kudeaketa eta harremanen alderdia hori da gure eremu instituzionalarekin zerrekusi estua daukan alderdi horiek agian 17-18 urterak utzi daitezkela eta 16-17an ba igual fokua zentratu daitekela gehiago alderdi esparru didaktiko metodologikoan eta egin oinarrizko lan bat eta da ikastetxeak dagoeneko edo zer dauka erabakita, erabakita duen horretatik zer balio duen oraindik eta zer dagoen berrikusteko eta zer dauka erabiki gabe, oinarrizko detekzio hori egitea eta eremu didaktikoan metodologikoan sakontzea eta aztertzea, ba gaur mai gainean aipatu diren baino gehiagotan murgilketa nola egiten ari garen, hizkuntza tratara integratu hori nola egiten ari garen, hizkuntza tratara integratu hori integral hori nol bihar izango duguna, nola egiten ari garen eta nola egingo dugun. Gomendio hori izango litzateke. 16-17an hemendik abiatzea eta 17-18an aprobetxatzea. Bueno, hau ja gutxi gora bera labur-labur esan da dago. Eta bukatzeko bai komentatu. Abagune importantea dala, lehen hasien neurri batean aipatu dugu. Hizkuntza trataera hobetzeko, euskararen trataera optimizatzeko, zentralidadea irabazteko, erabaki egokiak adosteko praktika hobetzen lagunduko dutenak, eta hizkuntza helburuak eta hizkuntzen lana ikastetxeak euki behar duen erdigunean jartzeko. Beti ere, jakin da, hizkuntza proiektu eta normalkuntza proiektuen helburua beti dela ikastetxeen irtera profila eta irtera profil horretan ziurtatzea gaitasuan nahikoa badutela autonomia erkidegoko hizkuntza ofizialetan. Eta bukatzeko oraingontan hauek guztiak ikusiko dituzue zitezean badaudela. Jarri ditugu gure lan taldetan azken urte hauetan sortu ditugun zenbait dokumento, bai hizkuntza proiektua lantzeari begira, hizkuntza proiektua lantzeari begira, sortu zen gida bera, berritzegunen nagusiak sortu ditun beste zenbait dokumento, adibide batzuk ere jarri ditugu, bizkastetxetakoak, eta joango gea, gai, erabaki gai esanguratsuenenak landu alizateko beste zenbait referentzia eta tresna jartzen joango gea, beti ere zitez honetan. Zitezaren helburu elbide oso hau dago, baina elbide laburra hau da, eta bestela
posta elektronikoaren bitartez helaraziko dizuegu, eta honekin barkatu, 10 minutu luzatu gea, eskerrik asko eserita jarraitzeagatik. Eskerrik asko inak ezagur. Eta bihar arte.